Bueno, ba, gaur Plentzin bosgarren itsas martxa antolatu dugu. Amabietan urten gara Zubizuritik, metro beltokitik, horre kaizarran kabat dantzatu dute, ekitalditxo sume bat egin dugu, eta ba, euki dute aukera nahi izan duten eba piraguan juteko, edo itxasontzian, pedaloetan, eta beste zenide guztiak, ba, oinez etorri gara gaztetxeraino. Eta orain hemen eguerdian ba, Baskari herrikoia dekogu, gero bingo musikatua eta kontzertu batzuk izango ditugu gauer arte hemen eukiko dugu jaia. Zergatik egiten dugu, zergatik antolatzen dugun itsas martxa, ba, urte luzez gure senideak bahituta dituztelako bai estatu espainolean, bai estatu frantsesean, bai eta erbestean, deportaturik, eta aski dala esateko momentua delako, eta hori nahi dugu aldarrikatu. Orain oporretako garaia dela, gure oporrak baldintzatuta daude, ba, gure senideak, segun eta non dauzen estatu frantsesean, espainolean, eta horregatik nahi dugu beraietaz gogoratu eta aldarrikapen ozen hau egin.